Egia da, azken urteetan, Euskal Herria Bildun zenbait gauza ez direla ondo egin. Eta nik bost puntutan lagun bilduko nituzke. Alde batetik, egon dira arazoak barne demokrazian, egon dira arazoak partaidetzarako kanaletan, utz eginda esate baterako pedagogian, hau da, egin nahi zenaren pedagogian, eta utz eginda ere egiten ari zenaren komunikazioan eta proiektuaren azalpenean. Bost akatz horiek bideratzen ari dira honezkero, bide honetik doaz, alegin handia egiten ari da horri guztiari erantzuna emateko, eta nik uste dut, noizbait, konfiantza pizkat baldu izan bada, konfiantza hori errekuperatzen ari dela. Konbizetu egin nago, proiektu honek azebetetzen nau goitik bera, eta nik ere aportatu nahi dut ahal dudan apurra, hain zuzen ere proiektu horren alde egiteko. Lidergoak behar dira, importantik dira lidergoak, katalizadore lana egiten dutelako. Katalizadorea bada elementu bat azkartu egiten dituena prozesuak. Eta prozesu horiek azkartu daitezke baldin eta lengaiak badaude, produktuak badaude azkartzeko. Hau da, lider batek ezin du ezer egin ez badauka zer lideratu, nor lideratu. Beraz, erantzukizuna guztiona da. Batez ere, ezkertiarrak izan da, ezkertiarrok ez dugu delegatzen. Ezkertiarrok egin egiten dugu dagokigun partea. Baina hori bai, behar dira lemazainak, behar dira pertsonak, kapazak direnak, epe ertainera eta epe luzera begiratzeko, kapazak direnak aglutinatzeko, entzuteko eta okerrak zuzentzeko eta ilusionatzeko. Eta hori guztia bete egiten du Arnaldo Otegik. Beraz, ohore bada egotea zerrenda hauetan bera lider dagoela. Beti ere, kendu gabe bakoitzari dagokigun erresponsabilitatea. Horregatik nago zerrendan ez zuzen ere. Badakit dagoela interes bat kanpaina hau nolabait ere bagai batzuen inguruan zentratzeko, nire inhabilitazioa, argudio juridikoak, alderdi politiko edo liderren arteko tirabiren ingurukoak, eta nik ez dut inungo interesik hori egiteko. Nik egin nahi dudan erreflexioa da beste gunean Erkoreka jaunak egin zuen erreflexioa. Erkoreka jaunak esan zuen, berak ezkatuta zegoela, zen eta inhabilitazioaren inguruko eztabaida, nolabait ere izkutuan utzi zitzakela alako eta beharrezkoak diren beste gai struktural baten inguruko eztabaida. Eta nik hori egin nahi dut, nik Urkulluekin eztabaidatu nahi dut gauza batetaz, eta da ze koste duen herri honentzat Espainiak estatuko parte izatea. Eta hori da nik nahi dudan egin eztabaida berarekin eta mundu guztiarekin. Zenbateko kostea suposatzen du Eusko Legebiltzarrean hartutako hainbat erabaki frakinaren inguruan eta beste gai askoren inguruan, eta zelan Estatu Espainolak erabiltzen du errekursoak Tribunal Konstituzionalean guk hartzen ditugun erabakiak hankaz gora jartzeko. Eta nik egin nahi dudan eztabaida da, nik proiektu bat eta guk proiektu bat ordezkatzen dugu herri honentzat. Eta horretaz hitz egin nahi dugu. Eta esaten ari garena da, sekulako kostea duela guretzat Espainiar Estatuko partaide izatea. Beste bestenen gauden guztioko eta 4.000 euro zor biegu betiko elite ekonomiko eta finantzieroi. Eta beraz, hori da egin nahi dugun eztabaida, ez? Beste eztabaida getzezkigu interesatzen. Hemen eztabaidatu nahi dugu benetan egoera nolakoa den errealitatean eta bakoitzak etorkizunari buruz zer planteatzen duenaren inguruan, hori da guk egin nahi dugun eztabaida.